Aotza.info. Lara zine genuen lehenbiziko mezu bat gaur, eta da, apustu egiten dugula 10.000 sinadura biltzeko herri ekimen legegile honi babesa emateko. Alegia, gutxi gora bera, bikoiztu nahi dugu legeak exigitzen digun minimo hori. Honezkero antolatu dugula ja, Nafarroako geografia osoan zehar sare herritar bat, ahalbidetuko diguna, gutxienik Nafarroako eskualde guztietara heltzea. Sare herritar horren bidez, sinadura horriak eta sinadurak jasotzeko mahaiak jarriko dira Nafarroako herri ezberdinetako plaza eta kaleetan. Gaur hemen ikus dezakezuen nola erakusketa bat diseinatu egin dugun, ba, pixka bat aitzaki emango diguna herriz herri sinboloen gaia plazaratzeko. Erakusketak historian jartzen du abia puntua askatasun ikur izan diren horien historia azaldu egiten du, baina horrekin batera bereziki zentratu egiten da sinbolo horiek jaso duten jazarpenaren azalpenean. Horren inguruan ere ibilbide bat egiten du eta bukatzen da erakusketaren bukaera bada, badira oso gertakari hurbilak, iazko txupinazoan eta aurreko urteetan, ikurrinaren arirakondako liskarren azalpena eta horren inguruko salaketa bat plazaratu. Eta nolabait, erakutsi egiten du, UPN-ek eta PSN-ek 2003an sinboloen foru legeura onartzean egin zutena etzela ezer berria, ze berez jazarpen hori sinbolo ezberdinena zerbait historikoa izan da. Ba, nolabait jazarpen hori berritu egiten zen, forma juridikoa eman zioten horri, eta hain zuzen ere hori dago bidegabe, erabat bidegabe jotzen duguna. Azkenean bazen planteatzea, onartezina dela sinboloak debekatzea, herritarrek bere egiten dituzten sinboloak debekatzea, edo herritarrek bere egin ez dituzten horiek inposatu nahi izatea, ez du balio inposaketak eta ez du balio debekuak, ez gaude horrekin ados, eta ez dugu onartzen. Eta ez dugunez onartzen, bain zuzen ere hori, martxan jarri genuen herri ekimen legegile hau, egoerari bueltan eman nahian. Entzuzen ere guk defendatzen duguna delako zerbait oso logikoa. Legeek ez luketela izan behar eskubideak murrizteko tresna izan beharko luketela eskubide horiek babestu eta zabaltzeko lanabez, ez da?